Prentsaurreko honetan ekimen sozioekonomiko baten berri ematera datoz, ekimen sozioekonomiko gure ustez oso garrantzitsu bat. Izan ere, herrialdeko bi eragile ekonomiko nabarmenetakoak beren jardueraren parte esanguratsua usurbidera ekartzera doaz. Eta horregatik ditut hemen irekin mailan, eta oso liburatuta nago, nire eskuinean Bertran Turaton, Montxepin Espainia Portugalgo finantza zuzendaria, nire autoan ezkerrean Iñaki Alkorta, gureak lanean sozietatearen administrazio kontseiluko presidentea, eta ezkerrago Jose Mari Sos, Elkar fundazioaren presidentea. Ona iristeraino egin dugun ibilbidea aipatu nahi nuke labur labur. Udal honek bere helburuen artean badu bat ustez garrantzitsu hirigintzaren ikuspegitik, eta da espazio hutsak eta zaharkituak birgaitzea eta bereratzea. Iruditzen zaigu hirigintza indartzeko modua daude, baina hirigintza ez espekulatiboaren bidean garrantzitsua dela daukaguna daukagunaz jarritu, daukaguna txukun jarri eta berriz erabiltzeko bidea. Eta ez hain erraz espazio berriak ekipatzea. Gure gobernu programa hain zuzen ere jasota geneukan Michelinek usurbilen okupatzen duen espazioaren zatia, zati bat, zati esanguratsu bat, bidea. Eta hori horrela, hala, denbora pixka bat, gure gabiaren asieran, etorri zitzizkigun gurera, gureak, eta elkar, galdetuz, ea, ze aukera zegoen usurbilen, bere, duerearen karte bat, ona ekartzeko. Eta, bero, etxatu denuen, aukera aproposa izan zitekeela, Michelinek zaukan, duzun hori, hortan, erabiltzeko. Asiera batean, nor bera aldetik etorri zitzaigun. Baina, eskaini zitzaien elkar lanera kontera, eta biek baietz esan, eta alaxe abiatu gendun, onaino elkarri gaituen ibilbidea. Nik goraipatu nahi dudan gauzetako bat hain zuzen hori da. Elkarrekin lan egiteko hartu zuten deliberoa. Ez da hori. Normalean, enpresek, asegurazko, inoregarria nola da, ba, nahi hau izaten dute banaka ditu, nor bere interesen arabera funtzionatu, eta nekezala bi erakundek, harako, nunta duten erakundek bat egin eta elkarrekin proiektu da lantzea, mamintzea, gauzatzea. Eta iruditzen zaigu hori bera badala azpimarratzeko kontu da. Eta hori bera badala, hola, prozesua bera badala gaur egin hori bat dugu beharako. Iruditzen zaik, ez garela errazkerietan ibili. Usurrego lurrak ez dizkegu edon hori eskaini. Ez tegu gure gana etorri eta atea jo duen lehenbizikoari aukera eman. Hemen ditudanak ez dira edon hori. Enpresa sendoa, gure herrian sustraitutako enpresak, eta bere jarduera bat egiten du bete-betean usurbil gorria dituen barrotu. Gureak, esan da, baita ez, aipatu beharra dago, ba, aniztasun prozesua da, inklusibitatea, pertsonak, lan dugura erakartzeko egiten den ahalegina. Eta elkar buruz zer esan, uste, euskararen eta euskal kulturaren erreferentzia ezinbestekoa. Beraz, nekez, artigen ezakeen, bazkide hori, kondiku eta. Eta, hori dio, hozez, iruditzen zait, lorpen handia bada, usurri dertzat, harako bide lagunak, harako kideak izatea, gure egiten. Lan handia egin dugu,
lan luzea, baina baita ere lan sakona. Eta denok, eragile guztiok, izan dugu jarrera positiboa eta aktiboa. Eta horren ondorioz, iritsi gara, gaur hemen aurkeztera goazen hitzarmena osatzera eta gaur hemen sinatzera. Hitzarmen horrek izaera urbanistikoa du eta tramitazio urbanistikoaren lehen urratsa markatzen du. Urrats erabakigarria. Hemen esan daiteke ez dago atzera bueltarik, gauza ondo lotuta daudela, oso zehatz aztertu dela zer egin nahi dela eta nola egingo den, eta beraz, oinarri oso sendoak dituela dokumentua. Funtsean, hitzarmenak esaten duena da bitan bereizten dela Michelinek gaur usurreko udalerrian dituen lurra. Batetik, Michelinek berak, bere jardueran, gaur egun erabiltzen duen sarea dugu ditzateke, eta hori konsolidatu egiten da. Alegia, hitzarmen honetan, finkatzen da, sendotzen da Michelinengo jarduera. Baizue, pneumatikoak sortzen dut egiten den enpresa dela, beraz hori sendotu egiten da, eta egon kortu. Horrek, eremu horrek, 70 metro kuadro hartzen ditu gutxi. Eta area desberdin bat markatzen da, eta area desberdin horretara datoz gureak eta elkar. Area berri horret 45.000 metro kuadro edo hartuko hartzen ditu, eta esan da bezala jarduera berriak etorreko dira espazio horretara. Behin, hitzarmen honetan zehaztutakoak markatuta, urrengo urratxe izango da gure arau subsidiarioen aldaketa puntual bat bideratzea, hor markatutako oinarrioen garapen eta zehaztapen gehiago lotzeko. Beraz, tramitazio urbanistikoaren urrengo urratxean litzateke arau subsidiarioen aldaketa puntual hori bideratzea. Zehaztapen arau urbanistikoan ditu garantzen dagoazen ere muberri horrek, lehenik eta behin esan nahi duke ez dala poligono industrial itxi ohiko bat, hori baino gehiago. Berez, hasiera-hasieratik planteatu duguna da jarduera ekonomikoari zuzendutako espazio bat, espazio ireki bat, non elkarrekin dauden bertebea pribatuak, enpresa dituztenak noski, baina baita ere erabilera publiko. Hori dela eta asko zaindu da, modu berezian zaindu da, trama edo urbanoan nori integratzen den eta baita ere inguru naturalean nori integratzen. Proposamenak bultzatu egiten du pertsonen joan etorria. Markatzen dira ibilbideak espazioaren barnean. Gune naturalak badabake azaleratu egiten dira. Egon tokiak diseinatu egiten dira. Irisgarritasuna eta genero perspektiba bimbo handiz zaindu da. Beraz, irutzen zaigu hirigintza modernoaren eta jasangarriaren adibide on bat garatu dugula hilabete osako lan luzean. Eta horregatik, pozik gaude, erresagoa litzateke beti-betikoa egitea, baina hobetsi dugu lan nekezago hartu bai, baina baitzare egiten duinagoa eta askoz. Laburtuz eta ondorioz, inguru zahartitu bat oso modu duinean eraberritzen dagoaz, hirigintza moderno eta jasangarriaren irizpideak aplikatu dira bete-betean, eta jarduera ekonomiko indartsu bat sekulako garrantzia daukana bertara ekartzen dagoaz. Hitzeiten ari gara, 1950 lanpostu inguru ekarriko ditugula Usurbilan. Usteko honen berezi dela berriz esatea. 1950 lanpostu inguru. Horrek daukan dimentsioa da daukan munta sekulakoa da. Zalantzarik gabe udalerri baten eredua gainditzen du,
eskualde maila du edota are herrialde maila. Beraz, ikuste badala zerbait, badala zenbatu beharreko kontua. Ondorenean zer, dola esan dut, tramitazio urbanistikoa bere bidea ingo du, espero dugu tramitazio urbanistik hori modu adinean eta azkar egin ahal izatea, hori da, usundu dudaren borondatea, hemen beste erakunde batzuk ere badute hitza, txostenak egin beharko dira, zenean ingurumen aldetik eta udaren aldetik eta bar, baina denon arteko lankidetzak ere uste proiektua oso modu harinean eta non dugu dazkin dugu. Eta ez dut nire aurkezpena bukatu nahi ekipamen pertsonal bat egin behar. Lanketa honetan guru belarri hartu du parte pertsona batek, gaur hemen gurekin ez dagoen pertsona, prozesuan prozesu duen bukatzeko gutxi bat azala zeindu zitzaion da. Inigo Oiartzabal buruzari naiz. Egitasmo honek Inigoren marka izango du beti, eta nik uste marka izango dugula hemendik aurrera.